2015ko ekainaren 13an, plaza honetatik bertatik agur esan genion betiko Marotori. PPren alkate izandakoak abiatutako eta zuzendutako kanpaina xenofobo eta arrazistaren ostean, indar politiko ezberdinek bat egin zuten eta batera kendu zuten kargutik alkate izandakoa. Etzen bat ere erraza izan. Jendartearen zati handi baten nahiai heldu eta erantzunkizun dosi handiarekin, naiz eta bigarren indar politikoa izan, EH Bilduk ezeren truke Gorka Urtaran babestu zuen alkate izateko. Legealdiaren lehen urtean, alkatearen aldaketa hutsa izan ezedin saiatu zen EH Bildu, eta benetako aldaketa abiatzeko oinarriak ezarriko zituzten neurriak martxan jarri zituen. Udalzorra konpontzeko soluzioak eman, pertsonak politikaren erdigunean jarri, eta murrizketen zein udal lanpostuen etengabeko galera geldiarazteko neurriak aurkeztu zituen EH Bildu. Adreiluzko politikak, baita obra faraonikoak ere, alde batera betiko utzita. Lehen aldiz, Gasteizko pertsonak, jendartea eta ingurumena ziren ardatz nagusia. En pocos meses la esperanza de cambio se desvaneció. Desgraciadamente el PNV no estaba por la labor de cambiar las cosas. Parecía que había sido todo más una operación de maquillaje. En vez de defender unas condiciones laborales dignas o avanzar en el proceso de remunicipalización de los servicios, Urtaran prefirió sentarse con la patronal y firmar que las empresas pagaran menos impuestos. En estos últimos meses, además, hemos visto la faceta más autoritaria de Urtaran, amenazando con derribar Errekaleor. Aquella llama encendida el 13 de junio y que supuso la salida del Partido Popular empezaba a apagarse. Hala ere, etxipenean murgildu gabe, lanean jarraitu du EH Bilduk, eta egunez egun ekimen positiboak proposatu ditu. Azkarbus bultzatu du irmoki, eta diru publikoarekin finantzatzea lortu du. Ekialde eta mendebaldeko loturaren alde apustu sendoa egin du. Baita lurperatzea soilik erdigunean ez egoteko borrokatu ere. EH Bilduk autobus flota zaharkitua berritzeko autobus berriak erostea ahalbideratu du. Eta energia udal agentziaren zimenduak jarri ditu. Proposamen zerrenda luzea da. Desgraciadamente, algunos proyectos estratégicos para nuestra ciudad están paralizados. Pese a contar con presupuesto y con consenso político, Urtaran ha metido en el congelador iniciativas muy importantes. ¿Qué pasos se han dado, por ejemplo, para abrir la Emakumen Etxea? ¿O dónde está el Gasteiz Antzokia? Ni una ni otro han visto la luz. Son solo dos ejemplos de una evidente incapacidad y nula voluntad política. Politika ez da bakarrik udaletxean egiten. Gasteizek biziri jarraitzen du. Are gehiago, gero eta biziago dago. Eta plaza hau horren lekuko da. Askotan ikusi dugu nola plaza hau bete duten, ezerez aldatzea onartzen ez duten jendarte talde ezberdinek. Martxoaren 3an, Gasteiz kalera ateratzen da egia, justizia eta erreparazioa eskatzeko. Baita lan baldintzen defentsan ere. Hemen, bizitza duina aldarrikatzen duten milaka pentsionista ikusi ditugu. Eta nola ahaztu azken martxoaren 8a. Borroka feministaren alde milaka eta milaka emakume kalera atera zireneko egunura. Segregazioaren aurrean, Euskal Eskola Publiko, anitz eta inklusiboaren alde atera dira adin guztietako gasteiztarrak. Garoñako behin betiko itxiera, horren guztiaren lekukoa izan da plaza hau, eta horrela jarraituko du izaten. Gero eta gertuago dago. Borroka horiek guztiak garaipen bihurtzeko unea heldu da. Orain da gure txanda, eta zuekin batera, Gasteiz gorria, berdea eta morea egiteko unea da.